Ulmaren filosofia kooperatiboaren funtsezko zutabeetako bat da bere gizarte ekintza. Urtero egiten diren ekimen eta jardueretan babesa emateko eta laguntzeko, Ulmak ahalegin aparta egiten du. Bai baliabide ekonomikoen bidez, bai bere pertsona askoren lan eta ahalegin pertsonalaren bidez. 3 eremu hauetan emaitzak lortzeko pentsatutako eta planifikatutako ahalegina da. Elkartasuna, jasangarritasuna eta konpromisoa. Hauek izan dira ahalegin horrek 2023an izan dituen emaitzetako batzuk. Ulma elkartasuna da. Bere laguntzarekin modu eraginkorrean laguntzen baitu pertsona askoren bizi beharrak asetzen. Ulma colabora con Cruz Roja en Alto Deba desde hace muchos años, lo que le ha valido nuestro reconocimiento como entidad protectora. Este apoyo se traduce en 3 líneas de actuación que Cruz Roja desarrolla en el Alto Deba: intervención social, servicios sociosanitarios y socorros y emergencias. La labor de nuestras personas voluntarias junto con este tipo de contribuciones económicas hacen que nuestros proyectos lleguen a las personas del Alto Deba que más lo necesitan. Llevamos 40 años al servicio de la comarca del Alto Deba. Una trayectoria así solo es posible con el apoyo de la ciudadanía y de organizaciones locales comprometidas con la solidaridad kilómetro cero, como es el caso de Ulma. Como presidenta del Banco de Alimentos de Guipúzcoa, quiero expresar mi mayor agradecimiento y el de todos los que formamos parte del banco a la empresa Ulma por la ayuda que nos está dando desde hace ya varios años. El Banco de Alimentos de Guipúzcoa ayuda a cerca de 21.000 personas en el territorio. Tenemos 3 programas y entre ellos el más cercano es recoger todos los días en las cadenas y los supermercados los alimentos que de otra manera se tirarían. Por eso, aparte de daros las gracias, os animamos a que sigáis trabajando con nosotros. Muchísimas gracias. Ulmaren bitartez, elikagaien bankuarekin elkarlanean ibili naiz. Niretzako esfortzu gutxi suposatu du, baina erakundearentzako aldiz laguntza handia izan da. Edonor animatuko nuke ekintza hauetan parte hartzera. Diru edo material ekarpenak egin beharrean, gure denborarekin eta ekintzekin lagundu dezakegulako. Ulman langile asko gara, eta guztion artean ekarpen aberatsak egin ditzakegu. Kooperatiba gara, izan gaitezen eredu. Elikagaien bankuarekin eta gurutze gorriarekin bezala, beharra dagoen lekuan laguntzeko eta pertsona askok bizitza hobea izan dezaten lan egiten duten beste erakunde askorekin ari da elkarlanean Ulma. Ulma jasangarritasuna da. Berarentzat garapen ekonomikoak ezinbestez aurrikusi behar duelako bizigaren eta gure seme-alabei utziko diegun ingurumenarekiko errespetua. Reducir las emisiones de los desplazamientos al trabajo es fundamental y para lograrlo es esencial contar con programas de fomento de la movilidad sostenible en las empresas. Ulma lleva desde 2017 participando en nuestro programa activamente. El año pasado ya contaba con más de 830 personas trabajadoras inscritas en el programa Ecokilómetro, un referente por su alta participación y por la implicación del equipo. De hecho, Ulma ocupa el primer puesto a nivel nacional en desplazamientos de carpooling al trabajo. Además, el programa aporta beneficios sociales a través de sus recompensas porque fomentan las compras de cercanía. En definitiva, son gestos muy importantes de la comunidad de Ulma que suponen un impacto muy significativo en la lucha contra el cambio climático. Para mí es una gozada poder participar en el Ciclo Green. Gracias a Ulma por fomentar el uso del coche compartido, poder venir en bicicleta, venir andando y gracias por los incentivos que nos da para poder participar en ella. Dejar el coche en casa y animaros a venir andando en bicicleta o compartir coche. Es que ricasco Ulma. Gizartean gero eta baliabide gehiago erabiltzen ditugu eta horren ondorioz gero eta hondakin gehiago sortzen dugu. Emaus Gizarte Fundazioan baliabide horiei bigarren bizitza bat ematen saiatzen gara berrerabilpena sustatzeko. Eta horregatik sustatzen ditugu Ulmarekin egin dugun elkarlana bezalakoak nolabait jasotze hori hobetzen laguntzeko. Beraz, jarri ditugun edukiontziei esker, langileok aukera dute, nolabait beraiek jada behar ez dituzten jantziak bertan uzteko, guk bigarren bizitza bat eman ahal izateko. Bigarren bizitza bat emateko, gizarteratze prozesuan dauden pertsonekin lan egiten dugu, beraz,
proiektu honen bidez bi helburu lortzen ditugu. Alde batetik planetaren zaintzan aurrera egitea, ingurumenaren zaintzan, eta beste alde batetik ere enplegu inklusiboa sortzea. Beraz, hemendik gure eskerrik onena Ulmari, gurekin bat egiteagatik, eta baita langilego guztiari noski, bere ekarpenekin ere aurrera pausoak ematen laguntzeagatik. Eskerrik asko. Ulma konpromisoa da. Bere asmoa baita bere ingurune naturalerako eta gizarte osoarentzat aberastasuna eta ongizatea sortzea. Ulmak bere pertsonekin duen konpromisoaren barruan sartzen da haien osasuna zaintzea, eta behatzea, eta haien lan baldintzak hobetzea. Ulmaren parte garen pertsona guztien osasuna eta ongizatea zaintzea gure balio kooperatiboen funtsezko partia da. Horregatik, Ulmako zerbitzu medikotik arreta mediko integrala eskaintzen diegu gure langileei haien ongizatea eta osasuna hobetzeko. Gure langileei jarraipena egiten diegu, lanpostuetako baldintzak ebaluatzen ditugu eta lan ingurune osasungarria bermatzeaz arduratzen gara. 2023. urtean, 7.500 konsulta mediko eta 1.380 errekonozimendu egin genituen zerbitzu medikuan. Hortaz gain, 300 ekografia, 2.200 eta 50 odol analitika eta 4.200 froga osagarri burutu genituen. Arreta eskaintzeaz gain, bizimodu osasungarri bat sustatu eta etorkizuneko arazoak prebenitzea ere dugu helburu. Ulmaren asmoa da bere pertsona guztientzat onura ukigarriak sortzea, eta horretara bideratzen du bere konpromisoa. Ulmak gizartearekin duen konpromisoa bere ingurune hurbilenean garatzen diren ekintzetan eta urruneko herrialdeetan gauzatzen diren proiektuetan agertzen da. Ulma taldeak indukiei ekarpen garrantzitsua egiten dio, eta 4 esparrutan gauzatzen da. Alde batetik instituzionala. 2000. urtetik patronatuan parte hartzen dute, bestaldetik bizitentzako harretan eskartzekoa da haien laguntza. Askotan etorten dira hegoaldetik kooperatibetako jendia, eta bizita bientzako oso garrantzitsua da ikustea printzipio eta balio berdinekin, baina beste dimensio eta beste sektoreko kooperatibak ikustea. Mundukideen estrategian, funts publikoak eta pribatuak uztartu nahi ditugu, oreka bat lortzeko. Eta horretan kooperatiba guztien ekarpena importantia da, eta baita ere Ulma taldeak egiten duena. Eta azkenik pertsonak. Brasilen MST Movimiento dos Trabajadores Rurais Zenterrak egiten du lana. Movimentu sozial bada MST-a, nun ez dakon jendiari lantzeko lurrak bilatu eta bizitza bat antolaketan lagunketa xauen herri mugimendua, ez? Ulmak gizartearekin duen konpromisoa esparru askotan agertzen da. Kirol, laguntza eta kultura esparruetan. Eta bereziki, Ulma biziki konprometituta dago hizkuntzari, arteari eta euskal kulturari laguntzearekin zerikusia duen guztiarekin. Ulma definitzen duten eta bere izateko arrazoien oinarrian bertan dauden balioen emaitza da Ulmaren gizarte ekintza. Horregatik, urtero oso ahalegin handia egiten du bere lanak. Benetan, gizarte bidezkoagoa eta mundu hobea lortzeko balio dezan. Hala izan da 2023an. Eta 2024an ere, hala izango da.